Kaixo, ni Iratio Otamendi Maiz naiz, Behobiako kantinera, eta oraintxe bertan ikasketekin nago, administrazio eta finantza goi gradu batekin oraintxe bertan praktiketan nago hemen Irungo enpresa batean, eta orain arte San Martzialak betidanik ni asko bizi izan dut, familia eta lagunekin beti ospatu izan dut asko San Martzialak. Ni nire kasuan aurten izan da lehenengo urtea aurkeztu naizena, eta egia da ilusio asko neukala, bino jakinda aurkezten diren beste neskak ere batzuk beraien lehenengo urtea ez dela, eta ni baino ezagunak izan aldirela eta hola, egia da ni esaten nuela, lehenengo urtean aurkeztea eta teatzea ezinezkoa ez da, baina oso zaila da, orduan ni elekzioa bino egun batzuk lehenago konstiente nintzen, eta esaten nuen, nire burua ez etzera egingo dut, eta hori ez balin badira etortzen kantinera ez naizelako aterako, ez da zer gertatzen, hurrengo urtean saiatuko naiz, eta jazta, ni egun hori saiatu nintzen ahalik eta normalen egiten, goizean hori enpresara joan nintzen lan egitera, gero arratsaldean lagun batekin egon nintzen, eta hori botazioa hasi zen momentutik, ni nire etxean nintzen amarekin bakarrik, eta pixka bat deskonektatzeko guztionetatik orduri nintzelako, nire lagun hoberenekin dei bat egin nun, eta esan nien, deia egiten dugu, eta hitz egiten dugu, edo zer gauzeta aztola. Botazioa Behobian hasi zen arratsaldeko 8:30, eta, denbola aurrera zijoala, kantinerak ateratzen hasi ziren, egun horretan maiatzak 9 kantinera gehienak aukeratu izan zirelako. Eta nire lagunak ziren, atera da, San Migueleko kantinera, Olaberriako kantinera, eta nire ama zer duri. Eta orduan, gaueko 10 ziren, eta nire esaten zerraro, ez dira etortzen, eta nire esaten, ez naiz atera izango. Zen botazioa egiten zen tokitik nire etxera oso gutxi dago, eta nire esaten, ez da zer gertatzen, hurrengo urtean saiatuko naiz berriro. Eta arratsaldeko 10 eta 4 aldera hola, batxeko timera jo egin zuten. Eta ni usten nun portaleko timera jo egingo zutela, eta nire esan, zerraro, zein joko du timera ordu hauetan. Eta karo, atea irekin nulik, eta ikusi nulik hor kapitaina eta jende guztia, esan nun, geltu nintzen hola, eta esan nun ze fuerte, geltu nintzen hola, eta emozionatu nintzen pila bat, nire ama emozionatu zelako ere, eta momentu hori oso polita izan zen. Prestakuntzen aldetik, egia da gauza garrantzitsuenak itxiak ditu dela, botak hurrengo gunean joaterean joan nintzen, eta saiatzen naiz ahalik eta gehien botekin ibiltzea, gero moinua, txapela eta kantineran trajekin probak egin ditut. Falta zaidana da hori ensaioetarako jantziak, eta gero soineko txuria probatzea, eta hori dena. Egia da, prestakuntza guztiekin, ni agenda ez dut hain betea izan, inoiz ez nahi izan lanpetuta izan, bino egia da asko disfrutatzen ari naizela, eta oso ondo, oso pozik nago. Behobiaren kasuan entseguak 3 ditugu, lehenengoa ekainak 17, bigarrena ekainak 19, eta hirugarrena entsegu generala 25. Ni betiranik Behobiako entseguak nire etxetik ikusi izan ditut, nire etxe aurretik pasatzen direlako, eta nire ondoan nire aita eta nire anaia eramatea pentsatua daukat, hori etxeko jendearekin momentu berezi hauek konpartitu nahi ditut, eta ilusio asko daukat entseguekin hasteko. Oraingoz ez nago urduri, baina gero egunak etortzakoan agian urduritasuna hasten da. Ni entsegu generalak beti nire lagunekin ikusten dut, beti toki konkretu batean, orduan ni badakit nire lagunak
hor egongo direla. Eta gero nire ama, nire izeba eta amona taula beti Paseo Koloniara jartzen dira, eta orduan ni egun horretan toki horietan adi egongo naiz, beraiei agurtzeko, eta egia da entzugu generala gogo asko daukatela egun horretarako, azkenean lehenengo aldiz izango delako konpainia bertara joaten dela eta jende guztia ikusiko gaitula, eta baita ere errespetu asko ematen dit hori ez delako berdina zure auzoan desfilatzea ezagutzen duzun jendearekin bestuagoa zaudelako Irun zentruan baino, azkenean jende guztiak ikusten zaituelako. Egun hori niri oso polita iruditzen zait, urtero joaten saiatzen naiz, eta berdina nire lagunekin beti joaten naiz, azkenean nire lagunak San Martxelak ere asko gustoko dutelako. Baina egia da, egun hori errespetu asko ematen didala, batez ere gaua delagaz aparte, zure konpainiako jendearekin ez zaude, azkenean zaude bi akonpainantekin, eta bat punta batean, eta bestea beste punta batean, eta orduan zu erditik zoaz, eta jende guztia txalotzen ari zaizu, eta niri hori izugarrizko errespetua ematen dit, eta ni egun horretan nahi dudana da iristea zure izena esaten duten momentuan, eta hor kioskora igo, eta jende agurtu eta hori, ni uste dut hor bihotzak buelko bat emango dira, ze fuerte den hau guztia, ze polita. Ni egun hori familiarekin beti izana dut, aurretik beti familia guztia elkartzen gara, bazkari bat egiten dugu, eta gero denak hori auzora joaten gara revista ikusteko, eta niri egun hori oso polita iruditzen zait San Martxalerekin batera, azkenean hori zure jendearekin zaudelako, zure auzoarekin, maite duzun jendearekin, eta hori generala etortzea, etzaldi guztiak etortzea, eta hori niri hori oso polita iruditzen zait, eta oso hunkigarria. Ni badakitena da egun horretan ez dutela lo askorik egingo. Revista ondoren barrikara ematerakoan banda josterakoan ni badakit momentu horretatik aurrera, lo egiten saiatuko naizela, baina ezingo dudala, oso orduri egongo naiz, gogo askorekin, ni ilusio asko daukatelako ni neure burua kantineraz jantzia ikustea. Eta ni momentu horiek nire amarekin biziko ditut, gero ere nire amona nire parean bizi delako, eta nire izeba. Eta, goizeko ordu betan egon behar naizilea apaindegian, orduan ez dakiz aurpegi izango dudan, bino irribarre bat, seguru baietz. Ni gogo asko daukat, hori, ni neure burua jantzteko, nire ama laguntzeko, nire izeba, nire amona, eta momentu berezi horiek eta intimo horiek maite duran jendearekin konpartitzeko. Ni 30 egunean goizean ni uste dut oso emozionatuta egongo naizela, arratsaldean baino askoz gehiago, eta gogo asko daukat batez ere karrika nagusitik jeizteko beti ikusi izan ditudalako hor argazki eta bideo pila bat, jende azkenean asko buelkatzen dela eta animatzen zaituztela txalo pila bat, azkenean hori jende asko zure izena deitzen, eta ni uste dut hori momentu bat izan behar duela de guau, hau dena izugarria da. Gero ere arrankada, ni uste dut que en un visto y no visto izango dela, bino hori, ni goizeko desfilearentzako gogo asko dauzkat, ni betidanik 30 egunean asko gustatu izan zaidalako goizeko desfilea. Ni egia da, 30 egunean inoiz ez naizela San Martxalera igo, betidanik hori familiarekin edo lagunekin egon naiz, elkarrekin bazkaltzen eta hola, eta gero arratsaldeko desfilerako tokia hartzeko, bino niri esan didate San Martxalera igotzea eta esperientzia hori guztia oso polita dela, argazkiak eta bideoak ikusi ditut eta egia da gogo asko ditu dela, beste kantinerekin egoteko ere, berarekin hitz egiteko, argazkiak ateratzeko,
eta horrela. Ni arratsaldean esan dudan bezala, uste dut bastante lasai egongo naizela, azkenean bilaldia bastante antzekoa izango delako. Eta, ni egun osoan zehar, ni badakit oso emozionatuta egongo naizela negarazko egingo dudala, ni azkenean oso erraz negar egiten dudalako, bino ez dira izango tristura negarrak, baino postura malkoak. Orduan, desfilea nik ikustean bukatzen ari dela eta bukatzerakoan, ni badakit hor negarrez hasiko nahi zela pila bat, eta momentu horiek nire maite dudan jendearekin konpartuko ditudala. Bukaeran seguramente afariren bat egingo dugu eta denak elkartu egingo gara, argazki pila bat. Azkenean, San Martzial hauetan, ni uste dut oso berezi izango dela maite dudan jendearekin esperientzia guztia hau bizi izatea. Azkenean, ez da berdina, igual ezagutzen duzun norbait, hola de vista, orain dela denbora asko desfilatzen ikustea, zure inguruan dagoen jendea eta maite duzun jendearekin guzti hori konpartitza. Ni nahi dudana da, aurten bizitzen ari naizen guzti hau eta sentitzen ari naizen postasun guzti hau nire familia eta lagunari transmititzea, eta beraiek ere guzti hauetatik oroitzapen oso on bat izatea eta asko disfrutatzea. Eskerrik asko. Joe.